2018ko eta 2019ko mobilizazioak ikaragarriak izan zirena, hori argi dago, agerian geratu zen. Lehenengo greba eta egia da nik uste ordenak harrapatu gintula batean sorpresaz, ze jendetsuak izan ziren toki guztietan. Bada, hainbeste urtetan sentitu zeana bakarrik bezala, sentitu zea, azeta, esaten duzu, bai, bagoaz aurrera. Zena, oso pozgarria eta nik uste dut, bengoz lertzea espero genuen, olatu hori, ez? 8.000 pertsona egon ziren, ezen alakorik ikusi nik uste denbora askoan. Egun politak ez, gaina hainbeste jende kalean ikustea, emakumeak batez ere, guretzat mugimendua dagoelaren berri da, orduan hori da gure helburutako bat. Feminismoaren zabentzat kriston bultzada dela ikusten dugu, kriston puntxa eman digute mobilizazio horiek.